Buenos días, egunon. Egunon guztioi, lehenik eta behin, eskerrik asko Alfonsori, foronetan parte hartzeko aukera mateagatik, eta aurreko hitzartzea eta hurrengoak entzuteko aukera mateagatik. Nirekin parte hartuko duten parte hartzaileekin nik uste dut esperientzia berazgarriak izango ditugula. Eta igotzeko eskatuko diet, zain ditugulako, alde batetik Jon Kepa Zarrabe, Oriol Estela eta Katia Emerand. Bueno, pensaba que teníamos 1 hora y tenemos 50 minutos. Denbora genuela uste nuen, baina 50 minutu ditugu ez ordubete, beraz bizkor joango gara. Apur bat testuingurua ematearren, mai honi, hiri ereduak eta lurralde estrategiak landuko ditugu. Ni etxebizitza sailburuordea izan aurretik hiri plangintzan aritua nintzen, eta orduan jakin nuen gizakiaren edozein jarduera lurraldean gertatzen dela, eta beraz gai izan behar dugu lurralde hori antolatzeko ahalegita modu orekatuenean. Erantzuna emateko sortzen diren premia guztiei, gure jarduerarekin sortutako premia guzti horiei. Eta antolakuntza hori hiri mailan, herri mailan, eskualde mailan, lurralde mailan, sektore mailan eta beste hainbestetan egin daiteke. Eta beraz, ikasi nuen lehen puntu horrekin esan nahi dut gogoeta bat sortu zitzaidela eta hori partekatu nahi dut. Aipatu dute. Ez dut hirietaz edo herrietaz hobeto esan daztu nahi, izan ere herri bat ez da eraikuntzen gehikuntza bat. Pertsonok sortzen ditugu hiriak eta pertsonentzako egiten ditugu. Eta jarduera guneak dira, elkarrekin interakzio izateko guneak dira, bizikidetzeko guneak dira, eta gune horien arabera nork parte hartzen duen kontuan hartuta ikuspegi desberdinak izango dituzte eta baita eduki desberdinak ere. Niri gustatzen zait esatea eredu batek bereziki 3 ardatzetan edo 3 itunetan egon behar duela egituratua. Itun soziala, oda gizarteak berak karpen bat egin behar dio bere ereduari, hau da zer eredu nahi duen, hiri edo lurralde mailan, ea eredu jasangarria nahi duen, ea eredu inklusiboa nahi duen, ea lehentasuna emango diogun ibilgailuari edo oinezkoari, ea nor den protagonista, pertsona, azpiegiturak, eta noski itun ekonomiko bat ere izan behar dugu. Hau da, zer eredu nahi dugu ekonomiari dagokionez, industrian jar nahi dugun arreta, ea zerbitzuetan, ea turismoan, horrek ere, gure lurraldearen eredua markatuko du, eta azkenik itun politiko bat. Hori guztia, gero, arautegietan eta arau testuinguruetan zehaztu behar dugu, eta eredu hori baliozkotu behar dugu guk ditugun tresnekin. Beraz, 3 pertsona ditugu hemen, gurekin, eta 3 eredu desberdinei buruz hitz egingo digute. Horietako asko, ez dut esango tamainan oinarrituta, baina espazioaren dimentsioan oinarrituta. Lehenik eta behin, Jon Kepa Zarrabe dugu, Vitoria-Gasteizko udalean lan egin du, ingurumen, ekonomia eta hainbat arloko koordinatzailea izan da, eta gaur egun hiri ereduaren, ingurumenaren eta ekonomia sustapenaren arloko koordinatzaile nagusia da. Eta irakasle da Arabako abokatu eskolan. Uste duten esan dudala, ezta? Eta esango nuke, hiri mailan hitz egingo digu, ezta? Hain zuzen ere alkate Andreak esan bezala, Jon Kepak azalduko digu Gasteizko eredua kasu honetan, bertako plan orokorrari esker gainera duela gutxi onartu duzue, eta gero hitz egingo dugu plan orokorri buruz, denborari buruz eta bar. Bai, gustatuko litzaidake horri buruz galdetzea, bai. Ziur denbora dugula. Nahi duzunean. Eskerrik asko aurkezpenagatik. Egia esan nahiko lasai nengoen, baina alkate Andreak nire izena aipatu du eta ez dakit gai izango naizen itxaropenei erantzuteko. Gainera Blanka entzun ondoren ezin dut gehiegi gehitu. Izan ere guztiok abiapuntu bera dugu. Kohesioa sortzeko lehen puntuetako bat, erabat lotuta dago lurraldeko ereduari. Nola diseinatzen dugun espazio hori eta nola
egingo duten pertsona horiek bizikidetza, ezta? Ezin dugu lertu hiria, gune espazio huts bat bezala, izan ere, pentsatu behar dugu hiriak, jendea konektatzeko eta integratzeko beste gune batzuk direla, herritar eta hiritar guztiontzako eskubideak bermatzeko. Beraz, lurralde eredu hori diseinatzerakoan, gustatuko litzaidake bi kontua aipatzea. Alde batetik nola ulertzen dugun eskualdea eta gero bestalde hiri nukleoa nola konfiguratzen den lehen azaldu duten moduan. Eta azken helburu hori, guztiok izan behar dugu buruan, hiri guztietan izan behar dugu kontuan, eta beti izan beharko dute hori buruan, etorkizunera begira, hau da gune horiek bermatzea, eskubide horiek bermatzeko. Izan ere, gune horietan ikusiko da gizarte kohesioa, eta hori da gure helburua. Eta hori da nire ustez erronka nagusia, Europak hartu beharreko erronka nagusia. Gaur egun, biztanleriaren 75% hiri nukleoetan bizi da Europa mailan. Eta beraz, kohesio puntu gisa zer eredu aukeratzen duten, horren arabera kudeatu beharko da espazio publikoa. Eta sustatu beharko dira ekitatea, gizarteratzea, eta atxikitze puntu hori, jendea parte sentitzea. Miguelek aipatutako kontu bat, zen hain zuzen ere zer erramenta ditugun, edo zer tresna ditugun hiri mailan. Guk adibidez, plangintza tresnak ditugu, edo antolakuntza tresnak, sektorialak, hirigintzakoak, baina niretzat garrantzitsuena lurraldetasuna non konfiguratzen den tokiko mailan, hain zuzen ere plangintza edo plan orokorrak dira, arauak ezartzen dituzte, eta hor ezartzen dira ezaugarri garrantzitsuenak. Hau da, hirian non proiektatuko den, etorkizunean, hain zuzen ere erronka horiei aurre egiteko. Izan ere, nik esango nuke hiri guztientzat berdinak direla. Gasteizen kasuan, Alkate Andreak ondo azaldu bezala, plan orokorra berrikusi dugu, 2003an jarri zen abian, abenduan berrikusi dugu, eta hau mugarri handia da hiriarentzat, ikusteko nola eraldatuko den hiria, zer nolako bilakara izango duen etorkizunean, eta zer premia izango ditugun. Hau da, ikusteko zer erronkari egin beharko diogun aurre. Adibidez, lehenik eta behin etxebizitza eskaria dugu. Hau gora egiten ari da, noski, etengabe. Bestalde, gune batzuk jarri beharko ditugu, jarduera ekonomikoak garatzeko, baita zerbitzuak ere, jendearen premiak asetu ahal izateko. Eta noski azpiegitura handiak ere bai. Horiei esker, babesa izango dutelako zerbitzu horiek. Baina, horretarako, nire ustez, gidari gisa, kontuan izan behar dugu hiri aztarna murriztea. Hau da, ezin ditugu lur naturalak edo lurzoru naturalak etengabeian. Eta zein da Gasteizko eredua edo Gasteizko apostua? 2003arekin alderatuta, aurreko eredua, zabalkundearen aldekoa zen, hau da, lurralde gero eta gehiago hartzen zuen, eta lur industrialak, eta etxe bizitzetakoak erabakitzen zituen, eta oraingoan paradigma erabat aldatu da. Hau da, zabalkundearen ordez, barrurantz handitzeko eredua nahi dugu, da, hiri konpaktuagoa nahi dugu. Horretarako, zeintzuk dira hartutako erabaki nagusiak? Alde batetik, eraldatu gabeko lurren desklasifikazioa, hori ere aipatu dezakegu. Bestalde, auzo berrien dentsitatea aldatzea, eta auzo horietan bizitza gehiago sortzea. Eta adibidez, erabilerak partekatzea ofizinak, saltokiak, etxe bizitzak, apur bat hiri mistoa bilatzen dugu.
Bestalde, rehabilitazioaren aldeko apostua ere egingo dugu, batez ere kaltetutako espazioen kasuan, kasu honetan Eusko Jaurlaritzaren eskutik, eta aipatu nahiko nuke Zaramagako plana. Izan ere, oso, zaharrenetako auzo bat da, baina jende desente bizi da bertan, industrializazioaren ondorioz, eta bertan rehabilitazio lan handia egiten da, ez soilik etxe bizitzetan edo eraikinetan, izan ere eraginkortasun energetikoa bilatzen dugu, eta tresnak ematen ditugu sarbidea errazteko, edo irisgarritasuna hobetzeko, baina espazio publikoan ere lan egiten dugu, gero azalduko dut apur bat. Azken finean, esan daiteke, hiria josi nahi dugula, hiriko sarea josi nahi dugula, auzoen bidez, eta konexio puntuak sustatu nahi ditugula, espazio publikoak hierarkizatu nahi ditugu, gune berdeak ere bai, eta hutsik dauden partzeletan bertatik igarotzeko erabilerak ere sustatu nahi ditugu. Gasteizko askok ikusiko zenuten, partzela askotan, behin-behineko erabilera batzuk ari direla arautzen edo baimentzen. Eta azkenik, mugikortasun jasangarriaren aldeko apostu argia dugu, noski, garraio publikoa sustatu nahi dugu lekualdatze laburrenetarako, eguneroko lekualdatze horietarako, eta mugikortasun modu alternatibak ere sustatzen ditugu. Zuk ondo azaldu bezala, Gasteizek hautatutako eredu hori prozesu parte hartzaile baten ondorioa da, eta esango nuke prozesu hau ere Gasteizko ezaugarri handinetako bat dela. Mugikortasun plana aipatu dugu, hori ere garrantzitsua da, gero aipatuko dut, eta tresna hori oso baliagarria da, eta parte hartzea horretatik dator, 2030 agenda, besteak beste. Izan ere, herritarrek parte hartzea oso garrantzitsua da, gizarte kohesioa lortzeko. Izan ere, udalerri bat ezin izango dugu eraldatu, bezpadugu eredu partekatu bat erabiltzen. Gainera, eredu parte hartzaile hauetan, ezaugarri bikoitz bat dugu, alde batetik legitimazioa ematen zaio neurri horiek hartu ahal izateko, eta beste alde aukera ematen dute denboran zehar arau horiek mantentzeko. Izan ere, kontua ez da, udalak arau batzuk ematea, baizik eta haratago doa. Eta esango nuke azken finean kontua dela jendea harro sentitzea, espazio horiek partekatzeaz. Izan ere, pertsona horiek izan direlako, espazio horiek apur bat moldatu dituztenak. Eta honi lotuta, esan nahiko nuke badagoela Gasteizko berezko ezaugarri bat, kulturguneak dira, eta hirigintza zentzuan, udalarenak dira, hainbat auzotan daude kokatuta, esango nuke gaur egun 14 kulturgune ditugula, baina gune horiek irekita daude, erabilera anitzekoak dira, eta zerbitzu ugari, programa ugari, eta hainbat jarduera egiten dira, kultura arloan, gizarte arloan, eta aldi berean, jarduera deszentralizatzeko gune batzuk ere badira, izan ere, funtzio bikoitza dute, informazio ematen diote herritarrari edo hiritarrari jarduerei buruz, eta aldi berean, jarduera horretan parte hartzeko aukera ematen diote, administrazioaren jarduera horietan, tramiteak edo izapidetzeak erraztan direlako, gizarte laguntzare ematen da, gune irekiak dira, adibidez da kolektibo edo norbanakoak erabili izateko, eta aisialdiko ekintzak sustatzea du helburu, bizitza osasungarria izateko, eta azken finean herritarren bizitza hobetzeko. Eta hori ere lortzen nahi zuzen ere gizarte kohesioarekin. Minutu bakarra duzu. Minutu bat? Ia 10 minutu daramatzazu. Sentitzen dut, barkatu sentitzen dut. Paradigma honen aldaketak zera dakar.
apur bat hiria atseginago bihurtzea. Hain zuzen ere, hiritarrak gune horiek berreskuratzea, izan ere gaur egun, edo orain arte ibilgailuaren diktadura izan da nagusi. Gero aipatuko ditut apur bat sagar handiak, baina bai, hori da, bai, bakoitzak 10 minutu zituen, gero hartuko duzu berriro hitza. Izan ere, nik hirigintza planifikazioan egin nuen lan, Gasteizko eredua ezagutu nuen, eta esango nuke apostu handiena izan zela plan horrek lurraldea mugatzea. Hau da, apostu hori nahiko arriskutsua edo polemikoa izan zen, bai oso, baina nik uste dut erabat sendo jarraitu duzuela, erabat irmo zaudetela, eta eredu aldatu dela Gasteizentzat. Oriol ere gurekin dugu, Oriol Estela Barnet, ekonomista eta geografoa da, 95etik egiten du lan, lehendabizi aholkularia izan zen, eta 2005ean Bartzelonako Diputazioan ere lan egin du, eta garapen ekonomikorako lan egin du 2012 eta 2016 artean. Gaur egun, Bartzelonako Metropoliko Plan Estrategikoaren koordinatzaile nagusia da, Zentro Iberoamerikano delakoaren kidere bada, eta Metropoliko Foro Sozialaren kidere bai. Bueno, nik uste dut orain aukera izango dugula eredu metropolitano bat ezagutzeko, beste esparru batean Oriol, ongi etorri, nahi duzunean. Eskerrik asko egunon. Bai, nik konplexutasun geruza berri bat gehituko diot, hau da, dimentsio metropolitano horrena, ezta? Zugu esan bezala, bai, 11 urte egon nintzena, eta bueno, oraindik ere lan egiten du Bartzelonako udalarekin, eta oso argi genuen zein zen gure eskualdea, ezta? Bartzelonako probintzia dituen bere mugekin. Egia da, are gehiago esango dut, lan kontuagatik probintzia utzi behar nuen, baimen bat eskatu behar nuen. Eta duela 10 urte aukera bat izan nuen, Bartzelonako Metropoliko Plan Estrategikoaren koordinatzaile izateko, eta nik aldatu nuen, eta honek zer nolako estaldura du, eta erantzuna etzen oso argia. Beraz, eredu honek konplexutasun maila bat gehitzen dio, ezta? Nire garaian, koordinatzaile nagusi izandako etapa horretan, hasi ginen apur bat harremanak aztertzen, ezta? Egunerokotasun bizitza, hain zuzen ere Blankak lehen aipatutakoa, guztiok ezagutzen dugu. Bakigu lanera goaz, ikastera goaz, gure izaintzera goaz, edo aisialdi jarduetara joaten gara, eta hori eskualdearen ezaugarri bada. Honek ez du esan nahi handiagoa edo txikiagoa denik. Hori ezaugarri bada, ezaugarri funtsezkoa da, eta egia da administratiboki hainbat unitatetan bereizten dela, eta unitate batetik bestera joatea fisikoki ez da nabaritzen, baina beste batzutan bai, hain zuzen ere argazkian ikusten zen muga hori da, ezta? Batean espaloia mugitzen da edo amaitzen da, eta hor segurazki udalerri batetik besterako muga kokatzen da, eta horrek noski gure bizitzan eragin zuzena du. Eta niri beti gustatzen zait azaltzea gure Metropoliko Plan Estrategikoa lantzen dugunean, 6 egin dira orain arte, 40 urtean zehar, eta azkena egin genuenean, hain zuzen ere, pentsatu genuen Bartzelonako metropoli eskualde edo lurralde hori kontuan izan da, ezta? Espainiar estatuan administrazio metropolitarra duen gune bakarra gara, baina noski, egia da, hiriak dinamikoak direla, harreman horiek aldatu egiten direla, eta muga hori gainditzen ari garela. Beraz, plan estrategiko hau etorkizunera begira egin dugu, gune zabalago batean pentsatuta, ia 200 udalerri 5 milioi pertsona. Baina ezaugarri nagusia hori da. Pertsona askok egunerokotasunean erabiltzen duten eskualdea da, eta muga daude administratiboki, bai eskualde mailan, eta baita probintzia mailan ere, esan genezake. Izan ere, benetako hiria muga horitatik haratago doa, beraz, honek nola baldintzatzen ditu hiri ereduak. Funtzio anitz ugari daude, eta horiek zehazten dituzte araudiek adibidez, aurrekontuek, eta noski hiri ereduek, bakoitzak duen hiri ereduak mugatzen du hori.
konparaketa bat egingo dut. Gasteiz okerrezpanago 300 kilometro karratuko gunea da, eta herritarrak ere 300.000 inguru dira, aprobat borobiltzearren. Bartzelonan 100 kilometro karratu ditugu, beraz horren erena, eta 1.700.000 pertsona bizi dira hirian. Gehi noski gero bisitan etortzen direnak eta abar. Beraz, metropoliko gune hori 600 kilometro karratu dira, eta 36 udalerri daude baitan. 3,4 milioi biztanlerentzat. Beraz, zabalkunde hori edo esparru hori Madrilgo komunitatearen esparrua da, 600 kilometro karratu eta 3,4 milioi biztanle. Eta udalerri bakarra dute guk 36, eta Gasteizen 300.000 pertsona zarete. Gustatu zait, izan ere, beti izaten dut aurkezpenetan. 2007az geroztik entzuten dut, edo irakurtzen dut, edo zein liburutan, munduko biztanleriaren erdia baino gehiago hirietan bizi dela, baina noski, hiri kontzeptua definitu beharra dago, oso kontzeptu desberdinak direlako, egia da, erronkak antzekoak direla edo oso antzekoak, baina erantzunak noski desberdinak dira. Izan ere, habitata, egunerokotasun bizitza non garatzen den, hori oso desberdina da toki batetik bestera. Beraz, metropolia izatearen dimentsio horrek, konplexutasun maila bat ematen dio. Izan daiteke 600 kilometro karratutan, Madrilek bere arazoak ditu noski, eta baita beste premia batzuk ere. Zer gertatzen da? Hauxe, hainbat arautegiri egin behar digula aurre. Adibidez, Bartzelonako metropoli inguruko udalerri batean, esan dezakete, etxebizitza publiko bateko sarbidea lortzeko 10 urte eman behar dituztela erroldatuta toki horretan. Eta ondoko udalerrian ez. Edo gertaliteke, udalerri batean adibidez, pertsonatek erroldatuta egon behar duela, beste batzuetan ez, izan daiteke agian politika sozialak egiteko kontzertazioaren alde egitea, beste batean ez, beraz, noski, hau pertsonentzat oztopoak dira, oztopo ikusezinak, baina egunerokotasun bizitzan eragina dute. Nik ikusitako azken ikerketa batean, Bartzelonako inguruko gastuari buruzkoa zen, eta gutxien gastatzen duenaren eta gehien gastatzen duenaren artean 4 bider aldea dago. Politika sozialetan, gizarte politiketan egindako gastuari dagokionez. Baina kontuan izan behar dugu, gehien xahutzen duen hori, edo gehien gastatzen duen hori, kasu horretan, elementu nagusia, gastuaren elementu nagusia, etxegabetzen pertsonetarako gastua zela. Eta noski horrek esan nahi du, pentsioa jarri behar zirela, edo beste. Eta gainera, are larriago, ostegunetako karabana aipatzen da, ezta? Epaiketeratara joaten zirela eta izan liteke azoka bat, edo ekitaldi bat egotea Bartzelonan, eta hotel guztiak, edo hostal guztiak, erabat beteta egotea, edo sekulako prezio izatea, beraz, pertsona horiek Tarragonara eraman behar izaten genituen, etxegabetutako pertsona horiek. Beraz, gure ikuspuntutik, metropolia aipatzen dugunean, izan ere hori da apur bat, lehen etortzen zaigun irudia, ezta? Burura hori etortzen zaigu lurralde zabal bat, azpiegiturak, hiri zabal bat. Eta argi dago, metropoliak hori dira, bai, baina horrelakoak dira pertsonak egunerokotasunean mugitzen direlako lurralde horretan zehar. Eta gizarte politiken ikuspegitik, lurraldea bere osotasunean hartzen dugu kontuan, baina noski. Horrek eragina du pertsona horien bizitzetan. Beraz, azken plan estrategikoa hau sortu genuenean, eta berriro esan bezala, eskala mailan salto handia da, eta arreta handia jarri dugu hau azaltzen. Hau da, metropolia aipatzen badugu, esan nahi dugu metropoli eskualde badela, hain zuzen ere, biztanlearen erdia baino gehiago, ez duelako lan egiten bere udalerrian, bizita beste batean.
Eta ikasleen kasuan, adibidez, lehen hezkuntzan edo bigarren hezkuntzan ez, baina beste biztanle batzuek beste toki batera joan beharko dute, unibertsitateak beste toki batzuetan daudelako. Gauza bera gertatzen da zainketekin, etxebizitza krisi honekin, pertsona askok leku aldatu egin behar dute, beste udalerri batzuetara joan behar dute bizitzera, agian familiak utzi dituzte, eginekoak beste toki baten utzi dituzte, eta leku aldatu egin behar dira pertsona horiek zaintzeko. Beraz, hau agerikoa da, ezta? Hau esnatzen dugunean, baina guk gure planean txertatzen dugu, izan ere, administrazio banaketa horiek errealitate bat dira eta ondorioak dituzten. Eta beraz, lan egin behar dugu aldaketa edo oztopo hauek minimizatzeko. Argi dago noski existitzen direla, bere udalerriak bere partzela duelako, bere botere partzela, baina azken plan estrategiko honetan, 6. honetan, lehenengoa 80ko hamarkadan egin zelako, 80ean, eta lehen aldiz arreta jarri dugu desberdintasun sozialak murriztean. Eta baita eskualdeko desberdintasunak ere, normalean lehenago gaitasun edo eskumen kontua zelako, Bartzelona nola proiektatu, kanpoaldera, inbertsioak nola lortu, eta bar. Baina ikusi dugu, eredu hori, hau da, desberdintasunak murriztea, oraindik ez duela erabat funtzionatzen. Eta, resilientea dela krisiaren inpaktuekiko. 2008ko krisiak 2 urtean eragin zuen 20 urtetako garapena atzeratzea. Eta horrek noski desberdintasun ekonomikoak sortu zituen Bartzelonako metropolian. Eta gero krisi horiek izan ditugu, gero krisiak izan ditugu, eta duela 20 urte genuen adierazle bera dugu. Beraz, gure lan egiteko eredu hori izan da, koordinazio askorekin, politika koordinatuz, irizpide partekatuekin, gero hitz egingo dut gehiago nahi baduzu instrumentu hauei buruz, edo nola garatu dugun gure lanari buruz, nola planteatzen dugun, eta batez ere, erdigunean jarri nahi dugu, existitzen dela arrisku nagusi bat metropoli eskalan lan egiten dugunean, eta dira distantzia handi hauek segregazioa areagotu aldela, eta ezberdintasunak agertu daitezkela, batzuk gehiago daukatelako, beste batzuk gutxiago, baita lurraldeari dagokionez ere gure espazioaren barruan. Nik atzo bizilagunekin bilera izan nuen, eta meritu handia dauka egiten duzuna, denak pertsona guztiak ados jartzea, ez, baina gure plan estrategikoan 189 gara, beraz, asko gara. Eskerrik asko, Oriol, gero badaude galdera batzuk, baina gero debatea inklusio sozialan zentratu nahi dut gehiago, hori baita gure mai inguruaren elkarrizketa, 600 kilometro karratoi buruz hitz egin duzu, eta orain beste pertsona batek hitz egingo du, eta berak 3000 kilometro karratutan lan egiten du. Katia Emerald dugu gurekin, bera arkitekta paisajista da, 30 urte daramatza politika hauetan lan egiten, hasieran profesional autonomoa zen Frantziako iparraldean, eta gero hiri agentzian Pirinioetan. Lankidetzan aritu da, eskala guztietan, arlo honetan, eta lurralde estrategia antolamendu eta bizilekuaren zuzendari orde nagusia da, Euskal Hirigune elkargoan, eta hiri plangintza arduratzen da, eta baita etxe bizitzaz ere. Etxe bizitza eredua planeatzen du, eta baita deklibe demografikoa arduratzen da, beraz Katia, ongi etorri eta nahi duzunean zurea da hitza. Eskerrik asko, barkatu mesedez gaztelaniaz hitz egin ezin izateagatik. Argi dago Ipar Euskal Herria lurralde asko zabalagoa dela, eta konfigurazio horretan benetan ez dago erdiguneko hiri bat, berez. Zenbat eta barnea alderago jotzen badugu, orduan eta landa eremu gehiago edo mendi eremu gehiago aurkituko ditugu, eta horietan gogoeta ezberdina izan behar da. Euskal Hirigune elkargotik. Helburu nagusia da ikustea zein den lurraldearen ordenantza
hori jakitea, landa eremuak eta hiriguneak elkartzeko eta espazioiek erakargarriak izateko. Era berean, baliabideak aurkitu behar ditugu, hiritar guztiek zerbitzu publikoetan euren beharrak asetzeko eta naturak eskaintzen dieten baliabideak aprobetxatzeko. Komunitate hauek kompetentzia asko ditu, hau da, janaria eraman aldiegu pertsona nagusiei, garraio publikoko sare bat garaitu dezakegu, uredangarria zonalde batzuetara eramatea, albidetu nahi dugu, beraz gure kompetentziak anitzak dira. Uste nuen agian komunitate honen evoluzioaz hitz egin dezakela, 150 herri dira, zonalde ezain populatua da, baina 3 adibide etortze zaizkit burura. Gure komunitatea sortu horretik 100 egitura ezberdin genituen eta horiek egituratzen zuten nola ekarri uredangarria. Gaur egun organismo bakar batek egiten du hori eta horrek albidetu digu aurrera pausoak ematea baliabidei dagokienez. Esan dezakegu hiriaren ordenantzan eta aldaketa klimatikoak izan duen eragina kontuan hartuta, baliabideak partekatu behar direla, konektatu behar direla, sare bat sortu behar dela, eta hori balio erantzia da, gure gizartean. Uredangarria balio ezinbestekoa da, azken finean, eta horrek albidetzen die jende pertsonei, ura erosi beharriz izatea. Tarifa bakarra egon behar da, tarifa soziala lurralde osoan. Beste adibide bat, mugikortasunarena alegia. Lehen gure garraio sarea, etzen bikaina, baina, ondo zegoen, eta orain Euskal Herriaren bidotxe datoan garraioak ditugu. Eta tarifa bakarra dago, tardetzetik, Baionatik 1 kilometro dagoen herrira joatea, tarifa berdina dago, zenbat eta kilometro gehiago egin, tarifa ez da aldatzen. Euro bat 30 zentimoko tarifa da. Horrela jendea hiri handietara joan daiteke eta baita landagune eremuko herri txikietara ere. Beste adibide bat, hiri ordenamenduarena. Gure hiri gehienek ez zuten halako plan bat, soilik hiri nagusiak edo handiak, eta orain dokumentuak garatzen ari gara herri horien garapena sustatzeko. Adibidez, herrixka batzuk 100 biztanle dituzte eta horiek ere garatu nahi ditugu. Garapen ekonomikoa sustatu nahi dugu herrixka horietan, etxe bizitza eraiki nahi dugu, etxe bizitza soziala, baita landa eremuetan ere, eta horrela, dentsitate eremu handiak ditugu, guretzat dentsitate eremu baxuak dira, zuenekin konparatuta, baina aurrestea ahalbidetzen digu. Era berean, espazio publikoak izan nahi ditugu, osasunarekin lotuta ere, kulturarekin lotuta ere, eta horrela, gure lurraldea vitalagoa izango da, dinamikoagoa. Hori da apustua, dinamismo handia daukagu gure lurraldean, aktibitate gehiago dago edo jarduera gehiago dago, noski, baina ez dago hainbesteko bizitasunik, lehen aipatu diren hitzak komentatzeagatik, barnealdean, ez dago hainbesteko aktibitaterik, beraz hori oztopo handia da, etxe bizitzarena oztopoa da, gure kasuan ere, etxe bizitzara sarbidea izatea erronka handia bihurtu da. Baita barnealdean ere, baina are gehiago kostaldean. Hainbat ekintza garatzen ari gara, arazo hori konpontzeko. Eta bai kostaldean eta bai barnealdean urte osoan zehar etxe bizitzak egotea ahalbidetzeko. Eta ostatatze zerbitzu hori ahalbidetzeko. Etxe bizitza soziala eraiki behar dugu, gure lurralde osoan, bai kostaldean, bai barnealdean, 60% etxe bizitza sozialak izan behar dira, etxe bizitza berriak eraikitzen direnean,
bai alokairuzkoak badira edo bai bizitzeko, hemen gertatzen den bezala, baina hirigintza arauak haratago joan daitezke. Adibidez, bigarren etxebizitzak debekatu daitezke. Azken finean, bigarren etxebizitzak edo porretan joateko etxeak oso ondo daude, baina arazo bat sor dezakete. Han, jendeak urte osoan zehar, ezin direlako pertsonak bizi. Beraz, gure ingurune osoan izan nahi dugu eragina, mugak jarri nahi ditugu, etxebizitza turistikoak mugatu nahi ditugu, eta zentzu horretan guk lorpen bat daukagu hor, etxebizitza horiek mugatzen ditugula, hori onartu izan zen, eta erabilerak arautu nahi ditugu, alokairuak arautu nahi ditugu, eta espero dugu araudia berri hau denboran sustatzea, horrela, alokairu posibleak izatea jende guztiarentzat. Etxebizitza soziala eraiki nahi dugu, esan bezala, eta hirugarren motore bat dago, edo eragile bat, finantza laguntza, alegia. Denek sustatu behar dute etxebizitza soziala, agente guztiak parte behar dute parte, herritarrei laguntzeko, eta herritarroiei, gaur egun ditugun egoerei egokitzen laguntzeko. Asko hitz egin da hemen etxebizitzari buruz, zementuari buruz, baina ez dut hitz egin giza elementuari buruz, ezta? Zerk eraikitzen du hiri bat, zein da esentzia, zein da puntu nagusia, han bizitzen den jendea, han proiektuak garatzen dituzten pertsonak. Gizarte zibilean askotan ikusten ditugu nola hasten diren kezka asko, nola garatzen diren bizitza politikoan sartzeko eta irtenbide berriak eraitzeko. Aurreko urtean 3.500 pertsonak eratutako manifestazioak izan genituen, herriak bizi, San Leloa, eta han etxe bizitzarekin lotutako irtenbideak garatzen ziren. Ekimen ezberdinak jaio dira, ikertzen ari garen marko baten arloan, eta elkarlanak sustatu nahi ditugu zentzu horretan, alternatibak bilatzeko, eta etxe bizitza sozialaren arloan agertzen dira horiek. Adibidez, jendearen zahartzeari egokitzeko, adibidez, etxe bizitza horietan 15 pertsonek euren etxea izateko, baina zonalde komun batzuekin, adibidez, elkarrekin kozinatzeko eta bizitza soziala garatzeko espazio komunetan. Era berean, kooperatibak ere baditugu. Kooperatiba horiek, adibidez, baserriak zahar berritzeko egiten dira. Euskal Herrian baditugu hainbat baserri, euren lurraldeekin, eta horiek batzutan familia bakar bat bizi da, leku horietan, ezta? Orduan, ekimenen bidez, zahar berritu ditzakegu baserri horiek, kooperatibak sortu ditzakegu, eta hainbat pertsonek espazio komunak izatea albidetu litzateke baserri horietan. Horretarako finantziadore bat daukagu, eta berak laguntzen digu etxe bizitza batera doazen pertsonak parte hartzea proiektuan, hasieratik, prozesu osoa bizi dezaten. Honek ahalbidetzen digu gure etxe bizitza edo gure etxea izatea ez soilik gure babesleku bat, baizik eta baita etxe bizitza sozialaren isla bat nolabait, publikoaren eta pribatuaren artean. Uste dut etorkizuneko bide oso aproposak direla. Eskerrik asko. Asko hitz egin duzu etxe bizitzari buruz, eta zentzu horretan aprobetxatu egingo dut. Momentu honetan, irteten bazara kalera eta galdetzen baduzu, inor ez da egongo inklusio sozialaren kontra, inork ez du esango ez duela kohesio sozialik nahi, baina realitatea zein da, nik uste dut edo sentitzen dut beste bat dela, datuek ere hori bermatzen dute. Uste dut Fernandok lehen Blankari galdetu diola, zein den
etxe bizitzaren papera inklusio sozialean. Hori noski ezinbestekoa da. Pertsonek espazio bat bizi behar dute, izan behar dute, hobeto esan da, bizitzeko, baina nik gure departamentuaren ikuspuntutik etxe egiten dut, eta erresistentzia bat edo, bueno, alarma batzuk aurkitzen hasiak gara. Nonbait zerbait egin nahi dugunean, ekintzaren bat, etxe bizitza sozialak garatu nahi ditugunean, gure auzoetan ikusten da nola dagoen sentsazio bat, bai, egin behar dira etxe bizitza hauek, baina agian hobeto beste nonbaiten, ez da, agian hemen hobeto ez. Eta hori nondik dator, euren kesketatik, keska batzuk dituztelako, eta hori oso lerrokatuta dago inklusioarekin eta esklusioarekin. Badaude auzoetan marginalizazioak, eta hori, argi eta garbi gertatzen da, auzoak berpizten lan egiten da, eta badaude moduak auzoiek jen esklusioa ekiditeko. Auzoiek gara industrialetik datoz, ez dago igogailurik, eta jende oso nagusia bizitzen zen, eta etortzen zen jende berria migratzaileak edo migranteak dira, etxe bizitza deterioratuagoak direlako, merkeagoak, eta beraz hor arrisku bat jartzen zen. Eta zein da, hor etorkizun hori badauka auzo hori hiritik kanpo gera daitekela. Orduan auzoiek zahar berritu behar ditugu hiriaren parte berriro izateko. Etxe bizitzaren arloan eta harreman sozialen arloan nabaritzen duzue zuen hirietan, zuen espazioetan tendentzia bat, aipatu dudan tendentzia hori, mugimendu horiek eragiten dutena da espazio batzuk egotea, denok nahi dugu kohesio soziala, denok nahi ditugu etxe bizitza sozialak, baina badago resistentzia bat hor, ez dutena nahi kohesio hori edo etxe bizitza horiek euren esparruetan beste leku batean baizik. Batzuk, ni saiatzen az politika ez egiten, baina prioritate nazionalaren kontzeptua etortzen zait burura, ez da, badirudi oksimoron bat dela prioritate nazionala edo lehentasun nazionala eta bizitza sozialen kontuak. Ez dakit hori, nola bizitzen duzuen eta zein eredurekin lan egin daitekeen inklusioa eta esklusioa, empatia hori egoteko eta hori kontuan hartzeko. Bai guztiz ados nago horrekin, noski. Nik esango nuke, arlo batean ezartzen denean, zeintzuk estandar beteko diren eta prozesu hori garatzen denean, egiten den lehenengo gauza da, nik hori nahi dut, baina nire hurbiletik ez, ezta? Gasteizen bizi garenok, argi eta garbi ikus dezakegu, hemen ditut nire udaletxeko lankideak, eta oso argi ikusten dute zeintzuk eraikinetan dauden pertsona zaurgarrienak. Baina hori onartzen dute arkitektoek ere, plangintza osatzen duten arkitektoek ere, esaten dutenean non joango diren estandar horiek edo kostatzen zaie. Asko, etxe bizitza sozial hauek beste leku batean jarriko ditugu eta erabaki horiek hartzerakoan, nik uste dut honekin guztiarekin, praktika horiekin bukatu egin behar dela behingoz. Bestela zer gertatuko da, estigmatizazio bat egongo dela, eta ez dela hitz egiten ari garen kohesio sozial hori lortuko, ekintza publikoen bidez. Orduan, nola egingo dugu hori? Politika erabakiekin, sendoekin eta politika ausartekin. Eta politika ausartak ez dira beti txalokatuenak. Ez dira beti hiritarrek gehien gustuko dituztenak, boto ematerak orduan, baina ez da besterik geratzen. Hori da irten bide bakarra. Nik gauza bera esango nuke, badaude ezberdintasunak, hirien herrien artean, denek aglomerazio eta egunerokotasun berdinan parte hartzen dutenean. Badaude adibidez hiri batean kale batzuk zatitzen dituztela bi hiri eta batzuk erroldarako gauza bat eskatzen dute eta besteak beste gauza bat, ezta? Eta gero eta halako egoera gehiago aurkituko ditugu, gatazka hori mailan jarriko diren egoera gehiago aurkitu ditugu, dikotomia bat dago, baita politikaren ikuspuntutik eta gizartearen ikuspuntutik. Ez dakit hemen zein puntutaraino gauzatu den hori, Katalunian talka handia egon zen zentzu honetan.
asentamentuak daude, eta, bueno, egoeraiek sortzen dira, eta inguruan dauden herriek ez dituzte etorkinak jaso nahi, batzutan euren politiketan hori oso ondo dago, paperaren gainean oso ondo dago, egokien dena da haiek jasotzea, baina azkenean ez dute nahi. Hiri batean arazoak daudenan, besteak esaten du hiri hau honetan hau gertatu eta nik ez dut berdina nahi. Hori pertsonek sufritzen dute, baita gizartean sufritu egiten da, horregatik metropoliaren forua sortu dugu eta espazio horrekin hori konpondu nahi dugu. Eskatu izan zaigu hori egitea, orden bat egitea, koordinazio bat egotea, tokiko politietan, gure metropolean, guk hainbat herrietan lan egiten dugu eta ezin da gertatu ezberdintasun horiek egotea. Ze horrela ezin da lan egin. Hori da gure egiteko bat, halako egoerei aurre egitea, badaude etorkinak, badaude hirira etortzen diren pertsonak eta haiek nomadak izaten dira denboraldi batez, asentamendu finko bat lortzen duten arte, eta hori gertatzen da normalean aurrekin txikiekin datoz, eskolarizatu behar dituzte eta herri batetik bestera joan behar dute euren egoera delako eta hor koordinazio lan bat behar dugu, noski, gure espazioetan. Eta gero etxe bizitzaren arloa aipatuz, hor badago baita etxe bizitza inklusiboaren metropolean, han irizpide batzuk estandarizatu nahi ditugu. Baita eskaintzaren eta demandak orekatzeko, gure muga administratiboak erabili ditzakegu arazoei aurre egiteko eta politika hauek garatu ahal izateko. Jendeak esaten du politika horiek nahi dituela, baina gero Badalonan adibidez ikusi genuen etorkinak bota nahi zituztela kasu batzuetan. Bai, Katia? Bai, lehenik eta behin esango nuke zailtasunak daudela, iritzi negatiboak daudela etxe bizitza sozialei buruz, eta hori gertatzen da auzo edo gune aberatsenetan. Auzo txikietan etxe bizitza sozialak hobeto jasoak egongo dira biarritzen baino, edo hobeto ikusiak izango dira. Baina, operazio sozial horiek errefusatu nahi izatearekin, hiriaren aldaketa gerta daiteke, gero eta zailtasun gehiago dago aldaketa horiek egiteko, eraldatzeko eta hirien evoluzio hori bermatzeko. Dentsifikazio bat bizitzen ari gara, hiriak gero eta handiagoak dira, eta horrek zer eragiten du? Talka bat garatzea hiritarren artean, kasu askotan, eta nik horregatik elkarrizketetan sinesten dut, akordioetan, agian, hiri handietan ez dago hainbeste etorkinen fluxua, baina, egon daitezke baita, gertatzen dira, etor daiteke ama bat etorkina bere alaba edo semearekin. Eta 150 baino gehiago guraso bakarreko familiak dira. Guraso bakarreko familiak gure hirietara etortzen dira, eta badituzte euren egoerak, pertsona nagusiek badute erretiroa minimo bat, jasotzen dute, diru kantitate bat, eta lan hori egin behar da, prestakuntza lan bat egin behar da politika publikoaren arlotik, eta proiektu horiek gauzatu egin behar ditugu, pausoz pauso, eta hori asko kostatzen da, batzutan kostu ekonomiko handia da, baina onarpen hori bermatzea ahalbidetzen digu. Eta horrela, etorkin horiek onartuak izango dira eta integratuagoak egongo dira gure espazioetan, gure hirietan. Hala ere, esan behar dut Frantzian badagoela lege bat hiri errenovazioa deitzen dena, eta hor aipatzen da 25% etxe bizitza soziala egon behar dela, hiri batzuetan 6% baino ez dago, beraz lan handi egin behar dute, eta hiri batzuk, hiri horiek asko eraiki behar dute oraindik. Batzuetan hiri txikiak dira,
eta ez zuten gizarte zerbitzuen laguntzarik familiaiei laguntzeko, eta gainera laguntza hori oso beharrezkoa da, ez dute bakarrik etxebizitza bat behar, baizik eta laguntza bat prozesu osoan zehar. Beraz, hau eraiki nahi dugu, eraldaketa hori gauzatu nahi dugu, zerbitzu sozialak bermatu nahi ditugu, familia etorkinei laguntzeko prozesu horretan, eta eraldaketa horiek kontuan hartu beharrekoak dira. Ez da soilik etxebizitza eraikitzea, baizik eta prozesu horretan zehar laguntzea.